Ez, hemen geldituko naiz. Daki telebistan, segurazki telebistan, lasai. Sarrerako asuntua izan da pixka komplikatua, eta daukagu sarrerak, eta gaina hemen ikusiko dut lasai familiakin telebistan. Emaitza edozein gaur gertatu laike. Erreza da hola izatea, baina ezkegila da. Azkenian joko bada, penalti bat gertatu laike, lerro bat, espulsio bat, baina hoi esan ta geho, ondo ikusten diote Realari, eta konfiantza ez nago partido ona egingo dutela, eta beri irabazten duten. Beste ekipoa oso gogorra da, ona, eta konfiantza dauka, eta garaipena ekartzen dugu honea. Ni oso gaztia nintzen, esan zenean, eta igo nintzen Realea, Zaragozan bankiluan egon nintzen, 21 urteekin, irabazi genuen, jolastu genuen hurrengua, Barcelonan hor jolastu nuen azkeneko minutuak, galdu genuen. Urdurik, jendea ikusten, elo gutxi egiten, eta oloko gauza, baina, azkenean oso polita da, eta irabazten badezu, gehiegi. Esan dizut, ezin da esan, hitzakin. Bizi egin behar dira gauzoiek, eta orduan, oso polita, irabazitake oso polita. Irabazten badezu, dena oso polita gelditzen da. Eta, ez dakit zer esan, hain denbopilo bat pasada, baina gauz berrian etzako, eta oso posgarria, eta gauz asko ikasi nun hortaz. Bai, demoraldi ikusgarria egin genuen, bai ligan, bai kopan, bigarren postun gelditu ginen uste dut ligan, egon ginen aukerakin, Madridekin hor, baina, eta geho kopan ere, demoraldi ikusgarria, Sporting de Gijón erabazi genion, Gijón zen Gijón lehenengo mailako ekipua, geho Atlético Madrid, Real Madrid, eta joko oso onakin, ekipo ona zeukan Erreala, eta geho solako gauza gertatzen dira. Juten zea finalea, eta ekipo bat zeon folloi askokin, entrenatzaile aldatzen, baina jokalari onak zeukaten, eta azkenin falta batekin uste dut, gol bat sartu zuten, eta geho ezin. Eta hala da futbola, horregatik izan dizu lehenok, futbola azkenian joko bada, eta partidua bukatu arte ezin da ezer esan. Ipentsatu ni izan zetikan, sartu bere besturaio baten zehostela Arconada, Zamora, Esgorri, Larrañaga, eta holako jendea, sartzen zea, lasaitasunekin, gauzaik ikasteko, ikasten, eta, genuen pentsatzenik, bi edo urte lehenuan egon jolasten juveniletan, eta 3 urtetan, holako jendeakin egon. Orduan, 10 urte netzako, 11, Realin totalin, Sansegekin eta dena 14 urte, eta hori izan zen netzako, beste etxe bat bezala, nire itxia eta Erreala beste itxia. Azten bagea izenak esaten, beti geldituko da norbait egor, baina, Toxak, Esposito, Rafa Mendiluze, horiek daukat buruan gordeta, bai. Netzako, astutzen zait bat, geho jendia zeholan, igual ez ziren entrenatzaileak, ateatzen zirenak egunkarietan, baina, Erreala desberdina zen, leheno, ez dut esaten hobe edo txarrago, denboak asko aldatu dira, eta orduan, gauz asko dozte futbolin ingurun, diru asko dota, gauz asko aldatu dira. Leheno juten ginen, kanpoko partiduak, 20 pertsonak, 16 jokalari,
entrenatzaile bat, meiko bat eta masajista bat. Oain esaten naute juten diala 60 pertsona. Bos utillero, 3 fisioterapeutas, bos zeak, osea, denetan aldatu da asko, denbo asko pasada ere. Baina ondo, Erreala ondo dago, jendea maitatzen du Erreala, mutile gazteak oso ondo gustatzen zait ikustea kalian Errealeko kamisetakin, eta bueno, aber irabazten dugu. Zuela gogoratzen, gogoratzen. Baina hon etorri zen Aldrich, debate, bueno, izan zen debatea, claro. Alde batetik zergatik momentu hortan Atletik zen Euskal Herriko aberatza, ez? Dirua zeukan, Gobierno Vasco, Diputación, tori, eta etortzen ziren honea, eta Errealetik hartzen zuten Loren, Joseba Etxeberria, eta ordu Erreala erabakizun hoi. Bueno, guain gaude montu hontan, eta asuntua da jarraitzea lan egiten gaztiakin. Gero, karri behar badezu jokalari batzuk, o kanpotikan, bueno, zesango dugu mundu hontan. Baina importantea da jarraitzea beko lana egiten. Eta momentuz jarraitzen, ateatzen dira jokalari berriak, eta gaztiak, eta sanseko jokalariak esaten dauteke badostela hor jokalari batzuk prestazio honakin, eta bueno, hori da importantea, jendeak hartzen badezu kanpotikan, ondo perfilatu eta gehola itxian jarraitu lan egiten. Zubieta. Ez da erresa, baina, bueno, azkenean da un aprendizaje, erderaz esateko, eta, bueno, guai pentsatzen dezu, begiratzen dezu atzea, eta, bueno, profesio denak daukate bere gauzak, eta futbola dauka beriak, popularrazea, futbola jendiantzako da, esango dizu, zer den futbola, jendia hor representatzen da, eta, bueno, polita da, eta, bueno, futbola dauka gauz batzuk ezin diala esplikatu. Bueno, gustora, erresa, pozik nago, nire Errealan egon naiz, gero jolastu nuen Eibarren urte bat. Eibarren ere oso gustora egon nintzen, hango jendeak bigarren mailan ginen, eta esperientzia oso polita izan zen, Eibarren ere urte bat, eta nahiko pozik, pentsatu 18 urteekin egon eskolako ekipoakin jolaste, eta deitu zidaten Sansera juteko proba bak egiteko, egon nintzen proba egiten 6 hilabetetatik, eta geho pixkanaka, 14 urte Realin. Bueno, pozik nago. Ez da erresa. Jendia pentsatuko du, bueno, jubilatzen dira, dirukin, eta azkenean bizitza ez da erresa, Toxak esaten zuen erderaz. El 30 de junio el teléfono deja de sonar, Uri. Orduan, bizitzea, kontrolatu egin behar dezu pixkan nola bizitzea. Bado jendia da, pentsatzen nola futbola da zerua eta papera galtzen du. Eta orduan futbola ingaztia, importantea da lurra ondo zanpatzia eta ez burua jutia gora, zergatik azkenean arazoak, bukatzen dezu arazoak eukitzen. Bueno, ik esan, ez dakit, ni izan dizut oso pozik nagola, bizitza oso futboleko bizitza 14 urte izan ziren zoragarriak, arazoakin, baina azkenean beti gelditzen dira gauzonak, eta, bueno, netzako esperientzia, vital, esperientzia vital esaten den bezala erderaz. Ni bizitzen, saiatzen naiz bizitzen, lasai egotea eta, bueno, hor nabil. Familiakin, eta mendian, eta baserria, eta saiatzen naiz bizitza lasaia eukitzea. Bueno, daukat seme bat, 2 bilobak, bueno, Errealekoak atea dira, eta, bueno, hor nabil.
behai esaten nola inberdien gauz batzuk, ez pasatzeko eta ez, broma nabil, ondo dena, ez geha kejatzen. Ba ez dakit zergatik, ja ez nagibiltzen. Veteranukin ja utzi nun, zergatik futbola bukatzen da, eta ezin dugu, ibili jolasten urtero, eta bueno, pentsatzen dut zerbait geldituko dela. Baina ez daukagu hemen baloi bat probatzeko, hasi que hurrengoan ekarri baloi bat, eta probatuko dugu eskerra eta eskubila. Eso de nola esaten zen, la pierna mala, eta nola esaten zuten nolako gauza. Bakizu nola den hoi futbolian, hor dauka hanka txarra, eta 2 minutu beranduago sartzen du gola hanka txarrakin. Pues hoi da futbola.